Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birkaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur otsailak 7 asteazkena, elkarrizketa bakarra izango dugu. Oraingoan, Beñat Berde platora etorriko da, Baztandarren biltzarreko kidea dena. Pasaden ostiralean, aurkeztu zuten prentsa aurrekoaren inguruan hitz egitera dator. Baita, jendea biltzarrean parte hartzeko gonbidapena egitera ere. Baina, honekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1852an, Martin Merino apaiza urkatu zuten jende aurrean Madrilen. Elisabet Bigarrena Espainiakoaren aurkako atentatua egin zuelako. Urte batzuk geroago, 1906 urtean, Victoria Eugenia Battenbergekoa printzesa katolikoa egingo zuen ospakizuna egin zuten Donostian. Egun berean, baina, 1927an, Bartzelonako gobernadore zibilak hiriko guneetan sardanak entzutea debekatu zuen. Eta bukatzeko, 1940an, Walt Disneyren Pinotxo filma estreinatu zen. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Zortziren traktorek pakaren aurkako errepideak kolapsatu dituzten Nafarroan. Luzaide internet ultra azkarrean sartu da Nafarroko gobernuak bultzatutako ekimen baten bidez. Munduko medikoak elkarteak emakumeen genitalen mutilazioa ikusezina ikusgai egin dezagun ekintza jarri du abian. Lizarrako adinekoen egoitza berriaren obrak apirilean hasiko dira. Urtarrila lehorra eta beroa izan da. Emakume politikoen foroa ireki da politikan diharduten edo arituko diren emakumentzat eztabaidarako eta hausnarketarako gunea. Bianako Santa Maria Dorreko goiko atala zahar berritzeko lanak amaitu dira, Europako funtsetako €1.000.000 inbertsioarekin. Hortzegunean hasiko dire Donestebeko inauteriak. Jeff Espinoza eta Gabi Joienetxek kontzertua eskainiko dute hortzegunean Elizondon Txokoto ostatuan. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Asteazkenean, Arnasa betean izeneko filma ikusteko aukera egongo da Kondestableko Zibiboxean, Iruñean. Euskal Herriko emakume zinemagileen lanak eta ekarpenak aztergai dituen dokumentala da. Aurkezpena Kondestable jauregian egingo dute, arratsaldeko 7:30 doako sarrerarekin. Ostegunean, alde batetik, Kar stand-up probalekua bakarrizketa ikusteko aukera egongo da Labagunean, Iruñean. Kar-en stand-up probalekuak Donostiatik mundu zabalera egin du salto, eta lehen geltokia, nola ez, Iruñean egingo du, Laban zehazki. Asierka gidari dela, 5 izango dira beraien testuak jendeurrean probatuko dituztenak. Ane Lindane, Xavier Arrastoa, Divina Komedia, Beñat Iturbi, Maialen Sorzabal bere. Barreak ez daude ziurtatuta, baina eskertuko ditugu. Sarrera 5 euroan. Bestetik, Zaldiko Maldikoren irakurle taldea. Atxoa eleberria izango dute hizpide.
Victor Katalaren atxoa eleberria izango dute hizpide. Sagasti beltza ez izeneko egileak sinatzen du itzulpena. Arratsaldeko 7:30 hasiko da saioa. Ostiralean, bertso afari mozorratua egongo da Txantreako Euskaldunon biltokian. Inauterietan bertso afari mozorratua antolatu du biltokik. Otsailaren 9an, gaueko 9:30 bi bando izanen dira aurrez aurre. Ainara Ieregi eta Endika Legarra alde batetik eta Javi Lezaun eta Idoia Granizo bestetik. Zeinek irabaziko du? Noren alde zaude? Eman izena 6-9-6-1-2-1-2-4 zenbakian. Igandean, Iruin kokoa. Iruñeko inauteri euskalduna egongo da. Iruin kokoa bertan da. Iruñeko inauteri euskalduna goizeko 9:30 abiatuko da Zaldiko Maldikotik. Emanaldia Santa Ana plazan izango da, eta euria egitekotan Mañoetako frontoian. Bukatzean, bazkari herrikoia antolatu dute Arrano elkartean. Tiketak salgai daude karrikirin, 20 euroan. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen argazki nagusian, traktore andana protesta egiten atzo arratsaldeko azken orduan Iruñeko merindadeen plazan. Titularrean, nekazaritza politika bateratuaren aurka protesta egin dute 100 traktorek. Nekazaritzako 800 ibilgailu inguruk oztopatu dituzte Iruñeko, Lizarrako, Tuterako eta Tafallako sarbideak. Bruselak amore eman du eta Europar Batasunean pestiziden erabilera erdira murrizteko proposamena erretiratuko du. Honen beheko berrietan, alde batetik, landa garapeneko eta ingurumeneko sailburua den Jose Maria Ayerdiren hitzetan, eskarien zati bat dagoeneko lantzen ari da nekazaritza erakundeekin. Beste alde batetik, Kabanillasko nekazaria den Ramon Mateoren hitzetan, nekazarien politika bateratuaren erreforma bat sortu dute, gu kontuan hartu gabe. Bukatzeko, Milagroko nekazari den Adrian Zapataren hitzetan, hainbeste legek eta hainbeste burokraziak eraman gaitu gazteek honetan jarraitu nahi ez izatera. Oril koloreko berrietan, alde batetik, maitasunaren iruzurraren biktima nafar batek 165.000 euro galdu ditu. Bestalde, talde errusiazale batek Nafarroako parlamentuaren webgunea hakeatu du. Jarraian, Altsasuko jokalariei aldagelan argazkiak ateratzen saiatzen dira. Ondoren, 12.000 hautagai baino gehiago, Nafarroako 401 irakasle postuetarako. Bukatzeko, Lizarrak adinekoentzako egoitza berria izango du Ontzinedan. Diario de Navarraren argazki nagusian, traktore andana protesta egiten, atzo arratsaldeko azken orduan, Iruñeko merindadeen plazan. Titularrean, Nafarroako nekazariak 800 traktore atera ditu errepideetara protesta historiko batean. Hauek trafikoa zaildu zuten egun osoan, eta protestak errepikatuko dituzte gaur ere. Administrazioak utzi egin dituela salatu dute nekazariek. Gainera, Txibitek uko egin dio moduluak berreskuratzeari eta balizko isunak kentzeari. Eskuineko berrietan, alde batetik, ekainean bigarren hezkuntzako LEP-a mantentzea eskatu dute sindikatuek. Beste alde batetik, Tokerok errefusiatu egin du Ibarrolak eskaintzen dion UPN-eko presidenteordetza. Bukatzeko, Goreneko fiskalak Puigdemont terrorismoagatik akusatzearen alde. Goiko berrietan, alde batetik, gehienak lanaldi jarraituaren alde. Beste alde batetik, bidaia errekorra bilabesetan. Azkenik, egoitza berria Lizarran 2026-erako. Gara egunkariaren titular nagusian, errenteriak etxebizitza tentsionatuaren dezona aitorpena eskatu du. Errenteriako udalak tentxopeko eremu izendatzeko beharrezko dokumentazioa bidali zion atzo Lakuako gobernuari. Eta horrek, besteak beste, alokairuen prezioa mugatzea ahalbidetuko du. Argazki nagusian, Errealak Mallorcaren aurka Somoixen jokatu zuen atzoko partidako jokaldi bat. Titularrean,
Realak erdinketa ona lortu du Anoetako itzulerarako. Goiko Berrian, laborariek protestek goraberak eragin dituzte errepidetan. Ipar Euskal Herrian izandako lehen mobilizazioetatik 2 aste igaro direnean eta Europako herrialde askotan zabaltzen ari diren dinamikaren barnean, nekazarien protestak izan ziren atzo Nafarroan eta Araban. Traktoreak erabiliz, laborariek errepidetara irten ziren eta trafikoan goraberak eragin zituzten. Hurrengo egunetan protesta gehiago egingo dituztela aurreratu zuten, prezio justuak eskatzeko eta Europa mailan inposatzen ari diren eredua salatzeko helburuz. Erdiko Berrietan alde batetik grebaren amaiera. Sindikatuek eta kristau eskolak aurreakordioa sinatu dute. Beste alde batetik Ibai Azparraren erreportajea. Riderren greba masibo batek hiri britainiarrak astindu ditu. Eskuineko Berrian Urrutiko portuak esleitzeagatik galdutako erreskateak. SOS Humanitik dio 2023an bakarrik erreskate ontziek 374 egun galdu zituztela eta ezin izan zutela Mediterraneoan jardun Italiako gobernuaren erabakien ondorioz. Artefaktua atalean, ezker abertzalearen birlegalizazioa. Gaur bezala 2011an, sorturen estatutuak aurkeztu ziren Bilboko Euskaldun jauregian. Ezker abertzalearen beto egoera gainditzeko urrats garrantzitsua. Berriaren titular nagusian, Puigdemont terrorismoagatik ikertzearen alde egin du Goreneko fiskalen baltzarrak. Tsunami demokratikoaren auzian, Álvaro Redondo fiskalak ez zuen ikusi Juntos por el Cambioko liderra terrorismoagatik inputatzeko zantzurik. Horren kontra egin dute orain. 15 fiskaletatik 12 uste dute balitekela Kataluniako protestetan terrorismo delitua egotea. Argazki nagusian, Abdon Prats eta Javi Galan lehian atzo kopako finalerdien joanekoan Somoixen. Titularrean, oreka hautsi ezin da. Ez Errealak ez Mallorcak ez zuten lortu atzo golik sartzea. Beheko argazkian, nekazariek errepideak trabatu dituzte traktoreekin. Honen ezkerreko Berrian, bertan behera utzi dute eskola erlijiosoetako langileen greba. Eskuiniko Berrietan, alde batetik, zomorroak topatu dituzte 5 ikastetxeetan zerbitzatutako janarian. Bestetik, ziber erasoa jasan dute Eusko Legebiltzarrak eta Nafarroako parlamentuak. Bukatzeko, Kapitolioko auzian, Trumpek ez du izango presidente immunitaterik. Goiko Berrian, gutxieneko soldata 5% handitu du Espainiako gobernuak, 1.134 euro gordinetaraino. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, aldageletan ezkutuan grabatu dituztela salatu dute Altsasuko futbol taldeko emakumeek. Euskal Herria irratian Malen Beraza taldeko kapitainak azaldu duenez, ostiraleko entrenamenduaren ostean aldageletan zirelarik, leiho batetik grabatzen ari zen gizoneko bat ikusi zuten. Urduri gaude, kezkatuta, irudi horiekin zer eginen duten ez dakigulako. Adierazi du Berazak. Eskuineko Berrietan, alde batetik, Victor Katalaren atxoa izpide gaur Zaldiko Maldikoko irakurle taldean. Beste alde batetik, Oiana Idoateren hitzetan, putrefunts batek mehatxua du 5 seme-alaba dituen familiak etxetik ateratzeko. Barainainen familia bat etxetik kaleratzeko arriskuaz ohartarazi du Aritu Etxebizitza sindikatuak. Azaroan aurretik bizi zen etxebizitza batetik kaleratu zuen Tesla Blackstone hirigintza agentziak. Eta orain Sareb izeneko putre funtsak gauza bera egin nahi du. Informazioa trakets iristen ari da, eta segurtasun falta izugarria da familia horrek bizi duena. Azaldu du Euskal Herria irratian Aritu Etxebizitza sindikatuko Oiana Idoatek. Kasua gertutik segituko dutela jakinarazi du eta mobilizazioak deitzea ez dute baztertu.
Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan Meñat Berderekin gaude, Baztaneko biltzarreko kidea dena. Kaixo, zer moduz? Ongi zazu. Ongi. Pasaren ostiralean prentsa oharra atera zenuten, ezta? Eta, biltzarraren inguruan hitz egitera zatoz, eta, pixkat deialdia egiteko kide berriak biltzarrean sartzeko edo animatzeko. Eta, kontatu iguzu pixkat, noiz sortu zen biltzarra? Lehenengo aldiz, 1973 garren urtean ospatu zen. Eta zergatik sortu zen hau edo, zergatik ikusi zenuten, zuten hau sortzeko beharra? Erraten dutenez, hainbat baztandarrek ateraldiak egiten zituzten Aralarrera, eta horietako batean solasten aritu ziren, eta zenbaitek uste zuten baztandarra honitzek ez zutela elkar ezagutzen, eta elkar gehiago ezagutzeko aukera hon bat izan zitekela olako besta antolatzea, eta horrela hasi zen. Eta haien artean lagunak ziren edo zeintzuk ziren honen sorreran zeuden kideak? Pentsatzen dut, gehienan gazteak izan zirela, adin berdintxoetakoak, eta ez dakitze arraziengatik egiten zituzten ateraldiak, baina anitzetan joten ziren autobusez. Eta zenbat ziren? 50 bat kide edo, eta baina gero bestaren antolakuntzan ez dakit erraten digutenez, Rosario Radre eta Maria Pilar Armendia izan ziren pixka bat buru edo gidaritza eraman zutenak, baina ez dakit zehazkitzen bat izanen ziren. Eta gaur egun zenbat zarete? Momentu honetan 21 bat daude, baina pasaden urteko antolakuntzan egon ginen 24, eta batzuk hainbat arrazoirengatik utzi dute aurtengoan, baina ziur hurrengo urteetan itzuliko direla laguntzera berriz. Eta zeintzuk dira biltzarronen helburu nagusiak? Alde batetik aipatu dizutena baztandarren elkartasuna sustatzea, eta bertzetik euskara eta euskal kultura indartzea, baina ez bakarrik euskaraz urtean behin solasteko, baizik eta urte guztian euskaraz barra aritzeko. Eta zergatik da hain garrantzitsua jende gehiago sartzea? Batez ere, azkeneko pasen urtean pasatzena berriz ez gertatzeko, ez? Urtean zerama pasaziren elkartean nio sartu gabe, eta batean eman behar izan da belaunaldi aldaketa radikal bat, eta ia bestako lokan jarri zen, eta denak 20 sartu gara golpean, ona da pixkanaka urtero jende berria sartzea, ez berriz hau ez gertatzeko. Eta nolakoa da zuen eguneroko funtzionamendua? Guazten gara elkartzen, otsaila aldera orain hasiko gara elkartzen, eta normalean 15 egunean behin edo elkartzen gara, ostiraletan normalean, ze honiz gaude kanpoan ikasten edo lanean, eta batzutan elkartzen gara edo komisioka, ze guk komisioka funtzionatzen dugu, eta gero bertze batzutan bilera orokorrak egiten ditugu komisio batek bertzei kontatzeko zertan ari diren, eta hori eta... Eta komisio ezberdin horietan ze gai jorratzen dira? Adibidez, ni nago desfileko komisioan, antolatzen dugu, deitzen ditugu dantza taldeak, musika taldeak, eta pixkat hori antolatu, eta laguntzak prestatu. Eta bertzetan badago ostatuko komisioa, sukaldeko komisioa, tombola komisioa, Bazkalondoko kontzertuen komisioa, hainbat komisioa gaude bai. Eta urtean ze arazoei egin behar diezu aurre edo ze erronka sortu daitezke? Zorionez, momentu honetan ez ditugu horrela arazoak, erronkak bai, beti bat daude erronkak, aurten nahi ditugu urtean zehar hainbat ekitaldi edo antolatu, bai horrendako, bai gazteendako edo helduendako, baina arazoak, orain azkeneko urtean izan dugun arazo larriena izan zen belaunaldi aldaketarik ez zegoela eta bestako lokan zegoela, baina horrela arazorik ez daukagu. Eta interesatuek nola jarri daitezke zuekin kontaktuan? Edo elkarteko edo zeinekin kontaktatu, bertzenaz e-mail bidez edo Instagramen ere bagaude. Eta e-maila da biltzarra@gmail.com. Eta zer egin behar da edo bertzerik gabe indarrez agertu lanerako ilusioz eta beti ongi pasatzeko intentzioz.
Eta edozein momentutan sartu daiteke. Bai, atea beti irekia daude, bai. Eta, bueno, orain, momentu honetan, pertsona jakin batean pentsatzen ari zarete, edo adintarte batean. Ez, alderantziz, geroz eta adintarte desberdin anitzago bat azemat eta anitzagoa izan taldea, nik uste dut geroz eta maitza politagoak lortzen direla, ze pentsamentu desberdina daude, eta dena ideia berriak sortzen dira, eta onuragarria da denendako bai. Uztailaren 21ean, Baztandarren biltzarra ospatzen da, eta zer duzue pentsatua egun horretarako? Printzipioz urterokoa edo antzekoa, ze honitzetan erran hori da, funtzionatzen duena zertarako aldatu ez. Eta uste dugu besta honek horrengo formatuarekin funtzionatzen duela, bakarrik ikusi behar da zein ditzat hortzen den. Eta beti berrikuntza txikiak sartuko ditugu hobekuntzak, ze beti dago non hobetu, baina antzeko formatuarekin. Eta zein da formatu hori alduzu kontatu pixka? Bai, beti izaten da igandearekin, eta normalean goizean izaten da artisauen azoka bat, ondotik horren desfile bat, Baztango herri bakoitzak orga bat prestatzen du, gertakizun historiko batekin edo ohitura batekin, eta orga bakoitzaren artean egoten da dantza edo musika talde bat, saiatzen gara beti Euskal Herri guztitik ekartzen dantza taldeak, eta ondotik pasako ginen Bazkarien elkartzen gara 1600 bat lagun. Eta biltzarritik antolatzen da Bazkari hori? Bai. Bazkari guztia prestatzen da auzolanean. Aurreko egunet, hortziraletik hasten gara piperrak eta dena mozten, eta larun bate igande goiz artean prestatzen da dena bai. Eta ondotik sari banaketa izaten da orgenendako, eta dantzaldia luzatzen da ordu txikitaraino. Eta non izaten da, edo aldatzen joaten da? Ez, beti izaten da Elizondon, Merkatu plazan. Arazoa izaten da, euria egiten badu, bi frontoietan sartu behar garela eta ia ez garelak abitzen. Baina zorionez, azkenek urteetan eguraldiak lagundu du. Eta zenbat lagun gutxi gora bera elkartzen zarete? Bazkaltzeko bereziki igual? Bazkaltzeko, normalean, denetara dire 1600 sarrera, baten bat sobratzen da, baina azkeneko momentu arte beti agertzen da norbait, edo etzakeela Bazkaria bazegonik, eta hurbiltzen da, geritzen dira sarrerak, eta normalean izaten dira, baina 1500-1600 artean, eta goizean haunitzez gehiago. Jende haunitz tortzen da desfilea ikustera, eta gero edo bertzei atetxe batean bazkaldu, eta dantzaldira hurbildu, bertzenaz beren etxetara buelta. Eta zenbat urte daramatzazue hau prestatzen, edo hau egiten? Guk, erran duzu. Gu orain sartu gara dena, irukenduta daramatzatela urte gehiago. Eta aurrekoek? Aurrekoak eramatzen zuten 10 urtetik goiti, gehienak 10 urtetik goiti. Eta, 2023ko urtearen balantzea egin ondoren, esan duzue sentimendu haunitzeko urtea izan dela, ezta? Eta zergatik izan da horrelako urtea? Gehien bat, 60. urteurrena zelako, eta bertzetik kide horiek, belaunaldi aldaketa hori eman zelako, eta erran beharra dago kide horien eta kide berrien artean elkarlan arraspoita sortu zela, ze guk ez genekien nondik hartu besta, nola antolatu, eta haiek haunitz lagundu ziguten, ia arran daiteke zirela elkartetik atera, beste urte bat segitu zutela gurekin batean, eta haunitz lagundu ziguten, eta arraspoita izan zen ez, elkarlan hori. Zenbat joan ziren? Ez dakit zenbat izan ziren, 12 bat, orain baino gutxiago ziren bai. Eta orokorrean nola baloratuko zenuke elkartearen egungo egoera? Arrason arren nuke ez, erran duten aurreko urteetan lanean aritzen ziren 12-15 lagun, eta haiendako lan handia zen ez ziren iristen dena ongi egitera, eta orain ia bikoitza gaude, jenderen bikoitza, eta nabari da errexago egiten dugula dena. Bukatzeko, ez dakit zeozer gehiago komentatu nahi duzun, zeozer esan? Bai, animatu edo zein sartzera, nik erran barra dut, beldurra sartu nintzela, ze uste nuen lan handia izanen zela eta handi geratuko zitzaidela,
baina arramarra dut ez denen artean erraiz egiten dela, gainera giro arrasona dugu, eta beti ongi pasatzen dugu bileretan. Eta bertatik ere, probestu nahiko nuke eskertzeko, ez? Beste hau sortu zutenei, bai kide izan dakoei, kide izan gabe lagundu izan dutenei eta laguntzen jarritzen dutenei, orgak egiten dituztenei, eta baita orain kide direnei ere. Bueno, guk zuri eskertzen dizugu, ona gurekin hitz egitera etortzeagatik. Eta, deialdia egiten dugu hemen baztango jendeari animatzeko, batzarrean sartzeko, eta, hori, ondo segi eta zorte handia izan. Ni esker. Agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaurtik aurrera egoera aldatuz joango da, eta antizikloia ahulduz joango da. Haizea hegoaldetik finkatu eta indartuz joango da. Gaualdean asko zakartuko da, batez ere mendebaldeko haizelekuetan. Hego haizearekin tenperatura maksimoak gorago geldituko dira Kantauri isurialdean, eta 17-18 gradu ingurukoak izango dira. Hegoaldean, berriz, atzoko maila berdintsuan edo graduren bat beherago geldituko dira. Egun sentiko behe-lainoen ostean, poliki barnealdetik iritsiko diren hodeiguneekin zerua hodeitsu geldituko da, eta baliteke arratsaldean modu isolatuan euri zarrastaren bat egitea. Bihar, osteguna, haizea protagonista izango da. Hego mendebaldetik haizeak gogor joko du, ufanda oso gogorrekin, batez ere mendebaldean. Zeruan hodeiguneak nagusituko dira eta eguerdetik aurrera ugarituz joango dira. Hodeitza horrek han-hemenka zaparrada txiki batzuk utziko ditu, batez ere egunaren bigarren partean. Temperatura minimoak igo egingo dira, Kantauri isurialdean nabarmen, eta maksimoak gradu pare bat gorago geldituko dira. Guazen orain parlamentuko galderak ikustera. Balorazio orokor bat egiteko lehendabizi kontestuan jarri behar dugu, ez? Fundazio 2021 sortu zen, gauza da fundazio honek kudeatzen ditu geroz eta kasu konplexuagoak eta pertsona gehiago. Batez ere legearen xedea bada sententzia baten ostean Nafarroako administrazioak hartzen du pertsona baten tutela, kuratela edo dena delakoa. Eta orduan hori kudeatzeko aurrera eman behar diren pausuak. Guretzat garrantzitsuena honetarako da plan hori aurrera ateratzeko edo pertsonen hartatze egokia egiteko, alde batetik fundazioaren langilearekin egin behar da planteamendu hau, eta gero bestalde patronatuak giratu beharko du. Balorazioa ondo iruditzen zaigu, ona dela iruditzen zaigu, ze alde batetik adostasun handia lortu da, Nafarroako parlamentuko talde askok baietza eman dute, plangintza honi, eta hori iruditzen dugu beti ona dela. Eta bestalde batetik, desgaitatzen dituzten pertsonei plangintza honekin baieztatuko zaie eskubideak, bermatuko zaie eskubideak. Eta iruditzen zaigu positiboa dela, eta baita Nafarroako parlamentuan eztabaida honi izatea, oso positiboa iruditzen zaigu. Fundazioak kudeatzen dituen kasuak, sentsibilitate handiko kasuak dira, eta baita ere pertsonen egoera konplexuak kudeatzen ditu. Orduan, kontuan hartu behar dugu, 900 pertsona hartatzen dituela fundazio honek, bakarrik 21 langileekin uste dut, eta orduan Bildutik planteatzen genuna da, batez ere nola den posible orain arte plan bat ez egitea. Beraz, guretzat garrantzitsuena da plana egin egon behartzen, eta beraz horretan jartzea, baina esan dugun bezala,
fundazioko langileekin eta batez ere pertsona horiek erdigunean jartzen. Plan estrategiko honek datorren urterako norabidea markatuko du, eta oso garrantzitsua dela iruditzen zaigu alde batetik, eta gero beste alde batetik desgaitasun bat duen pertsonei eremu guztietan duintasun pertsonalekin eta berdintasun juridikoarekin tratatzea bermatzen duen plan baten oso garrantzitsua dela iruditzen zaigu. Guretzat pertsona horiek laguntzeko edo ahalik eta hobekin egiteko baita ere garrantzitsua ikusten dugu zuzendaritza tekniko bat egotea. Hala ere gehien nabaritu nahi duguna da batez ere bizitokien harira hitz egiten ari garela. Pertsona hauek bizitoki batean egotea o etxebizitza batean egotea tutelatutako etxebizitza horietan. Gauza da bakarrik 10 pertsonatik bat badagoela horietan, beraz kriston falta dago etxebizitza tutelatuen kontura eta orduan batez ere hori garatzea eta etxebizitza gehiago eraikitzea. Lehenik eta behin, plangintza estrategiko bat eman behar zaio fundazio honi, bere printzipio orokorrari utzi ahal izateko, hau da, gizarte sentsibilizazioa sustatzea. Desgaitasun bat duten pertsonen helduen eskubideak errespeta daitezen sustatzen. Eta, lege hau, beteta bermatuko da, desgaitasun bat duten adineko pertsonei, orain arte ez duten independentzia juridiko hori, ez da, oso garrantzitsua dela, iruditzen zaigu. Esan dugun bezala orain arte, fundazio honek hartatzen dituen pertsonak dira mota askotako pertsonak, perfile askotako pertsonak, eta onartu behar dugu geroz eta perfilak konplexuagoak direla. Beraz, egin behar duten lehendabiziko gauza bat, bada hori, aztertu, ze motatako pertsonak dauden, ze zaurgarritasun duten pertsona hauek, eta zeintzuk diren haien beharrak. Fundazio honek desgaitasun duten pertsonen helduei emango dio erantzuna. Zuek agitzo gingi laburbildu duzue mozioaren xedea bai eta fundazioa berarena ere bai. Eta legeak agintzen duena ahalik eta modurik eraginkorrenean eta borobilenean helarazteko, ez? Desgaitasuna duten pertsona hoiei babesa benetakoa eta ahalik eta modurik arinenean eta sakonenean eta gertukoenean eman ahal izateko, ez da? Hori izan da helburua azken batez. Fundazioak izan ditu bere une ezberdinak, bere garai ezberdinak eta bere etapak, ez da? Aurrera egin du desgaitasunaren inguruko politika guztiek aurrera egin duten bezalaxe. Baina hain zuzen ere hoiei behar bezala egokitu ahal izateko eta desgaitasuna duen pertsona baten errealidadeari, egungo errealidadeari, duela 20 urteko planteamenduekin ezin zaionez erantzun, behar hoiei behar bezala erantzun ahal izateko, nolabait ere plan estrategiko baten bidez behar hoi guztiak analizatu, diagnostiko zehatz bat egin, eta hori gero aplikatu, neurri eta ekintza zehatzen bidez, ez? Pentsatugu hori dela behar duena desgaitasuna duen pertsona batek, eta baldin eta horretarako fundazio bat egin bada inzuzen ere hortarako, babesteko pertsona horiek, eta ez tutorizatzeko besterik gabe baizik, eta ez ordezkatzeko pertsona horiek baizik eta laguntzeko, beraiekin batera aurrera egin ahal izateko, eta behar dituzten laguntza puntual edo behar bezalako horiek, behar den moduan jaso dezaten, hori bera bermatzeko egin dugu proposamena. Hartara, fundazioak izan du bere evoluzio propioa, bere estatutoak aldatu dira, fundazioaren izena bera aldatu egin da, eta fundazioak ematen dituen zerbitzuak aldatu dira urte hauetan guztietan. Baina iruditzen zaigu ikusita batez ere, fundazioak izan dituen kaso kopurua aztertuta eta ikusita zenbatean igo den fundazioak ematen duen zerbitzua, iruditzen zaigu beharrezkoa dela planifikazioa eta estrategikoki planifikatzea. Nola
emango dituen aitzinera zerbitzu horiek, ahalik eta jende gehienaren gana heldu ahal izateko, eta ahalik eta modurik eraginkorrenean izan bezala. Orduan, iruditzen zitzaigun falta zela hori, eta ikusita esan bezala, zer nolako igoera egon den, ze oso denbora laburrean biderkatu da oso modu esponentzialan. Zenbat pertsonek eskatu duten laguntza eta zenbat pertsona atenditu dituen fundazioa ikustea besterik ez dago. Baina pertsona horien beharrak nola aldatu diren ere bai erraz ikusten da. Eta bereziki nabarmentzeko modukoa dira buru osasun arazoak dituzten pertsonen kasuak, ahaztu gabe kasu haunitzetan alkoholismoa tartean dela, edo ezaugarritasun baldintza oso bortitzak, oso pertsona vulnerableak dira oro har, gehienetan, ez denak, baina gehienak bai, eta bereziki hoiei behar bezala atenditu ahal izateko egin dugun mozioa, hau batez onartu zena eta guretzako importantea da hori. Pentsatu nahi dugu departamentuak berandu baino lehen ekingo diola plana diseinatzeari, izan ere plana behar bezain estrategikoa baldin bada, hala egin behar da, ezta? Hasi eta behar bezala landu eta partaidetza bermatu eta diagnostikoak ongi aztertu, beraiek ongi badakite nola egin behar duten lana, eta pentsatu nahi dugu horri ekingo diotela, ez badiote ekin honezkero, ekingo diotela berandu baino. Guretzat, azpimarratu nahi dugun gaia bada, San Cristobal gotorlekua memoria historiko bezala onartzeko eman diren aurrera pausoak. Jakin izan dugun bezala, aurreko astean uste dut, bai Nafarroako gobernuak baita Estatu Espainoleko gobernuak elkartu ziren eta adostu zuten protokolo bat egingo zutela memoriagune bilakatzeko. Gainera, guretzat garrantzitsua da, ze protokolo hau toki entitateekin batera egingo dute. Gogoan izan behar dugu, Euskal Herria Bilduk 2023an Estatu Espainoleko aurrekontuak aurrera ateratzeko adostu zuela 3 milioieko partida bat, hain zuzen ere hau gotorleku hau memoriagune bezala isladatzeko edo izateko. Ze ez dugu ahaztu behar, 4.000 pertsona baino gehiago preso egon zirela hemen, batez ere bere ideologiagatik eta frankismoak izan zituen eraginengatik, eta batez ere izango liratekeela nolabaiteko duintasun bat onartzeko edo aurrera eramateko kasu hauetan. Ze bestela, ez duguna nahi da amnesia bat sortzea gure gizartean. Pasaden egunean, Dani López, Kontigo Navarra, Nafarroa zurekineko parlamentarioa, ahozko galdera bat egin zuen osasuneko sailburuko osoko bilkuran erantzuna emateko. Galdera, zer neurri ditu sailak irisnaren ikerketa eredua eta saiakuntza klinikoen kudeaketa ikerketa publikoaren bermatzailea izango dela. Bermatzeko, ez? Nafarroako parlamentuko osasun batzordean hainbat lansaio egin dira irisnarekin, ez? Saiakuntza klinikoekin, kudeaketarekin eta barrekin lotuta, Baina batez ere Nafarroarako nahi dugun ikerketa publikoa eredu bat sortzea, hau da. Ez bakarrik publiko-pribatu enpresa batzuekin egitea, enpresa publiko bat ikerketa horiek eredu. Egun hauetan, aste hauetan ari gara salatzen, beste behin ere nola hainbat bereziki kasu honetan politikarien gandik eta hautetsi direnen gandik eta zenbait kasutan alkate direnen gandik, ari garen entzuten euskarafobiak zuzendutako adierazpen jasangaitzak, ezta? Geroa bain argi daukagu, ez dugula onartuko atzera pausorik egun arte euskaldunok eta euskarak berak lortu izan dituen abantailatan eta lortu izan dituen eskubideetan. Eskubideen urraketan aurrean ez dugu onartuko esan bezala horrelakorik are gutxiago toki entietateek bultzatuta bada. Iruditzen zaigu hain justu hoiek
badirela guretzako municipalistak garelako, badirela herritarrongandik hurbilenen dauden instituzioak, bereziki hoiek izan behar dira, gure eskubideak, baita ere gure eskubide linguistikoak edo hizkuntza eskubideak bermatzen lehenak. Eta zonifikazioatik haratago, edozein nafarrak badu euskara sustatzeko, disfrutatzeko, entzuteko, ikasteko eta horretaz gozatzeko eskubidea. Zonifikaziotik haratago. Errealidadeaz aritzen dira beti eta borondateaz, guk ikusten duguna bada, errealidadea dela euskara nafar guztion hizkuntza propioa dela. Hori ukaezina da eta hori benetako egiborobila da eta benetako gure errealidadea da. Eta horren aurrean beraien ardura bada hori bermatzea eta gure hizkuntza denaren sustapena bermatzea eta euskararen legea betetzea. Beti gabiltza esaten ez dela nahikoa edo ez dela bezain ambiziosoa daukagun legea, ezta? Badakigu ez dugula, orain egun ere, ez dugula behar bezain beste boto aldatu alizateko lege hori, bino sikiera beteko balitz dagoen hau. Eta guretzako importantea da, uste dugu egungo euskararen legea beteta gauza haunitz egin daitezkela, eta alkate eta politikari eta euskararen kontra horrelako adierazpenak eta euskaldunen kontrako adierazpena hauek guztiak egiten dituzten hori gogorarazi behar zaie, ezta? Legea bete behar dutela. Legea bete behar dutela. Bai legea, bai eta Europako hizkuntza gutxituen karta, Espainiak berak, estatuak berak sinatua duena eta bar. Orduan ez dira privilegioak. Privilegioa da euskara gurean izatea eta euskara hizkuntza propioa izatea. Nafarroan hori bai dela privilegioa eta hori bai dela suertea. Eta horren aurrean zer, diot, eraso hauen guztien aurrean zer, euskara gehiago eta euskaldun gehiago. Horregatik ari gara egun hauetan, aldugun bide guztietatik eta aldugun mikro guztiak eta bozgorailu guztiak aprobetxatuta, jendeari helarazten mezu argi bat. Orain aurren matrikulazio kanpaina bertan dugula, eskolan izena emateko matrikulazio kanpaina bertan dela, gogorarazi nahi diegu Nafarroako guraso hoiei guztiei, bere umei, bere aurrei, bere seme alabei egiten aldieten oparirik politena euskaran ikasi ahal izatea dela, euskaraz ikasi ahal izatea dela, hartara, hauta dezatela, D eredua edo A eredua ala nahi izan ezkero, beti ere euskara ezagutu ahal izateko, euskarara gerturatzeko, eta euskara ezagutzea eta euskarara gerturatzea, Nafarroa bera hobe ezagutzea da azken batez, eta Nafarroaren historia eta gu Nafarro ororen zena eta izana modu sakonago batean, modu benetakoago batean ezagutzea besterik ez da. Orduan, aprobetxatu dezatela, bertan eskura dute euskara, ikas dezatela, txiki-txikitatikan, eta hori lagunduko die, bere bizitzan aurrerantzean, segura bazki zoriontsuago izaten. Bueno, onaino gaurko programa, bihar itzuliko gara elkarrizketa eta eduki berriekin. Ondo izan, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.